Aldi berean, hasieran ere aipatu duzu, ez dela bakarrik defentsarako EH Bildu bozkatzea, ez dela bakarrik gure eskubidea defendatzeko, horrez gain aurrera egiteko, ez da? Berriro ere egiteko hauteskunde batzu direla. Eta zentzu horretan, gazteon kezken artean daude behar sozioekonomikoetako asko. Eta horren inguruan ere galdetu nahi dizugu. Gure jardunari esker, lege berri bat adortu zen, nahi ez, orain arte, inmobiliariatako gastuak bezeroaren kontura balin bazie joazten, orain jabearen kontura di joazten, hori da, sartu genuen, espreski sartu genuen, klausula bat, bestalde batetik ere, ehuneko bira aurten prezioak mugatzea alokairuetan, datorren urtean ehuneko hirura izango da, guri esker ere, eta hortik aurrera, betik KPIaren betik joango da.